Urteetze festako gai zentraletako bat bakardadea da. Eta nik uste erlazioa ikus daitekela aurretik esandakoarekin. Hain zuzen, lehenago aipatu dudan gatazka hori ikusten da gauzatuta bakardadaren kontuan. Pertsonaia isolatua dira gehienak, ez geografikoki isolatuak, baina bai sozialki edo afektiboki. Ez pertsonaia arraro, berezi edo buhameak direlako derrigorrez. Baizik eta esaten digula Kastillok, guztiok dugula gure eta munduaren artean halako amildegi bat irekirik. Bizitzan amildegi hori estaltzen edo igarotzen edo disimulatzen saiatzen gera, baina Kastillok nolabait amildegi horri buruz idazten du. Nire ustez liburu honen gai nagusienetako bat bakardadea da. Iruditzen zaidalako, nahiz eta maiz esaten denez, familian bizi garela edo sozialak garela, hein handi batean gure bizitza bakarrik eraikitzen dugula. Eta baina niretzat bakardadeak ez du zentzu, ez tragiko, ez negatibo, ez penagarririk, ez? Gainera nire poemetako batean esaten dut, ez? Finean, bikotea bakarrik geratzeko beste modu bat da, ez? Iruditzen zait, badela, ez, gure bizitzaren ezaugarrietako bat. Bakardadea batetik eta karo, gero liburuari urtebetetze festa izenburua jarri diot, ez? Bakarri gaude, baino jende zinguratua gaude aldi berean. Eta denok ditugu burutan aurra gineneko urtebetetze festa biek. Nortzuk gonbidatzen genituen gure urtebetetze festetara eta nortzuk ez dituzten gonbidatzen. Ze esparrutatik kanpo gelditzen ginen edo noren espazio batzuk galdu egiten genituen, txikia ginenetik ja galdu genituen espazio batzuk eta asko. Gehienak ez ditugu berreskuratu. Orduan, bi gai nagusi daude, batetik bakardadea eta bestetik inguratzen gaituen unibertsoa. Eta nik gainera liburu honetan inguratzen nauen unibertso literarioaren berri edo eman nahi izan. Eta hori nabari da liburuaren egituratzean. Nik liburu hau egiteko baneuzkan 5 aipu eta izenburu bat, ez neuka poemarik. Lehendabizi egitura daukat. Nik poema liburu bat egiteko ez ditut poemak egiten eta gero ordenatu, lehendabizi egitura bat daukat. Orduan, baneukan kontzeptu bat, baneukan urtebetetze festaren kontzeptu bat eta banituen 5 aipu. Yolanda Castañorena bat, Elena Medelena beste bat, Xabier Gantzarainena, Inigo Aranbarrirena eta Kelobiarena. Nolabait, nire egungo unibertso literarioa edo poetikoa zedarritzen duten egileak dira, ez? Eta egitura horretan gero poemak egiten sartu nituen, eta gainera poema guztiak daude ordena kronologikoan idatzita eta ordena kronologikoan kokatuta. Haurtzaroa aipatu du Beñatek eta egia da, haurtzaroa oso presente dago liburuaren hasieran batez ere, orduan esan daiteke badagoela bilakaera kronologiko bat edo liburuan, ez? Haurtzaroko gauzak desagertuz doaz liburuan. Eta gainera agertzen da neska bat, aipatzen da neska bat nahiko maiz, hil egiten den neska bat, eta izan liteke desagertzen den haurtzaro hori. Ez naiz protagonista batzutan, naiz behatzen dagoen persona hori, horregatik aipatzen erabiltzen da askotan bigarren persona hori edo hirugarrena batzutan. Eta nik uste hitz gutxikoa naizela, eta poemetan ere hori nabaritzen dela. Saiatzen naizela gauza gutxi esaten eta garbi esaten. Eta nire poetika ere holakoxea da. Zaila egiten zaite hitz bat kentzea nire testuetatik. Iruditzen zaite oinarri-oinarri nizkoa daudela eta ez zaizki gustatzen, ez luzamenduak, ez apaingarriak.